Eskailera hauek, atzutan entrenatuta gero leherrin da zaudenia. Iotziak pereza bat ematen du. Nekatu xamarrik egon arren, ezin herria ezagutzeko parada alferrik galdu. Kirola, kultura, turismoa eta konpainia ezin hobea. Zer gehiago eskatu? Pena geratu zait bizikletan zurekin indarrak neurtu ez izanagatik. Eskerrak, ziatro egiten baizu, galtzen atako nintzake. Ni nire ritmoan juten naiz. Txipi-txapa. Hemen etxiak eta zer daude, garesti? Oain asko merketzen. Oainera gutxi garesti zeuden. Bai. Eta oain asko merketzen. Garestiago? Ez lasarte baino garestiago, ez lasarte oso garestiago. Tirants quan els ve de gust, tu entens, si elles tarden una mica més. Ni kalea bereziki asko gustatzen zait. Bai. Udaran, desentetan hemendik hilotzen naiz. Fresko egiten dulako, eta neguan aldiz, kale nagusitik eguzkia pixka gehiago ematen dulako. Udaran hemendik asko. Baina xarma handiko kalea da, bai. Bai. Arkupez beteta eta... Zuen aitak Lasarten liburutegi bat dauka? Bai, liburu denda bat. Liburu denda bat. Bai, liburu denda bat. Zuk ez duzu zeure burua sekula han ikusi? Ez. Ai, nire aita gaixua. Ez inoiz ikusi eta beti txikia nintzanean eta gaztetan eta aita beti saiatu da bai nire izpatani dendako ofizioak usten eta berari laguntzen, ez? Eta ni beti eskakatzen nintzen, beti. Aita entrenamendua daukat, aita zakizer. Eta beti esaten ditzen, ez dela ezer lagundu. Eta berak pena pixka bat badauka, zuk bide hori hartu ez duzulako? Ez. Argi du bakoitza bere bidea duela eta momentu guztitan apoiatu dit nire bideakin. Eta alaba zoriontsu ikusten du? Bai. Eta guraso batentzat ez da gori baino gauza ederregorik. Hori da. Berak, beti, liburuak berak aukeratzen dizkit irakurtzeko. Eta eski beti asmatzen du, beti. Beti asmatzen du? Beti. Beti. Nirekin beti. Eta zer bidaltzen dizkizu, novelak? Ara juten naizenean, beti zeo zer eta zerbait interesgarria ikusten da esaten. Hau, gustatuko zaizu. Eta asmatu egiten du? Asmatzen du. Ondo ezagutzen zaitu beraz? Bai, asmatzen du. Zure gustu literarioak bakarrik ez? Oro har ondo ezagutzen zaitu? Bai, noski. Aita batek alaba ezagutzen du. Zu nahiko transparentea zara gainera. Ez dakitu. Hoi ez dakitu. Hoi beste batek esan barko izu. Hamabigarren mendekoa da Urgelko Andre Mariaren katedrala. Erlijioak presentzia eta eragin nabarmena izan du herrian. Orain, denean bezala, gauzak asko aldatuta daude, baina tenpluak sendo eta dotore dirau. Goxotasun ematen duen euskiak, Bai, eskertzen da, Lehen esan dizut freskoak garritezula, baina azkenean not geratu naiz. Ederra da benetan, Asko gustatzen zait. Oso ederra. Oso ederra. Eta galanta, Oso handia da, bai. Baina konturatu naiz, Xabik askoz gehiago baloratzen zaituela zuk zeure burua baina. Sukaldean, kirol mailan... Bueno, nik baloratzen dut nire burua, baina... Gauzak perfektuak izateko hemen daude eta ni hemen nago. Xabik, zuri buruz esandako gauza bat, erderaz egin zioten elkarrizketa batean, gogoan hartu dut, esaten zuen. Maialen es una dulce virtuosa de la vida y de todo.
Dulce virtuosa. Polita da. Bai, bai. Zeuri esan aldizu alakorik. Ne, ezakit, hori esan diten. Ezakit. Necesito lakoik esan nahi. Tira Maialen, bi egunez ezagutu dut, zure lanbidea, Bai, zure bizimodua, zure filosofia. Ja, orain ezagutu danarekin, hemendik aurrera gehiago baloratuko duzuen lana. bai. Bueno, Ederki, Maialen, eskerrik asko eta zuri ondo honea izan. etortzagatik. Ondo izan. Bai, Ez nuen uste berdin. etorriko ginen. Ez nuen uste. Bueno, Ondo izan eta urren arte. bai, berdin. Eutsi Ondo begiari. segi eta bidaio neuki. Ondo izan. Ale, aio. Desertu